Saltxarik ez zaigu falta ez, ikusi duzue Erriberaldetik, Lizarraldetik nola zeto zen hainbat eta hainbat nekazari eta uagakoekin bat eginda eta parez zerekin topo egin dute Guardia Zibila, Polizia Espainiarra, Foru Polizia, guztiak nekazarien traktoreak gelditu nahian, baina argi polizia ibilgailuak eta traktoren artean desoreka dagoelako tira. Askorako eman du bai, zalantzari gabe eta emango du, lehen sentorea kinkalarrian den garaiotan, tira, zer gertatuko dute, argi baina, nekazal langileak eta latifundistak ez direla gauza bera. Tira, egoera honetan inauteriak Euskal Herri osora edatzen hasiko dira, Tolosan egun handia, ostegun gizena, ostiral meharra, larunbata, igandea, tira, argi, badakizu eta segunetan joan barren mozorrotuta eta zeinetan ez, badirudi eta Gipuzkoako Sanferminak direla honezkero Tolosakoak. Gauzak honela, eskerrak baten batek herri honetan azterketak egiten segitzeko gogoz gogorik baduen eta gainera euskaraz. Pentsa, Parisa joan dira euskal ikasleak Ipar Euskal Herritik, ze aizue, ondo dago hizkuntza hainbatetan ikastea, baina azterketa akaso hizkuntza bakarrean egin behar da, ezta? Behar da, horrekin zer eginen dute, eta ulertzea untsa da, horrein behar da, pixka bat mugitzen. Eta atarikoan aitatu dizuegun bezalaxe Ipar Euskal Herriko ordezkaritza Parisian izan da, Asamblea Nazionalaren batzordearen aurrean gutxienean dauden hizkuntzek euren eskubideak izan ditzaten, bertan Asambleako ordezkaritza politiko guztiak du tokia, eta bertan izan dira Euskal Herriko ikasleak, baina Korsikarrak ere bertan izan dira, eta oro har Frantziar estatuaren menpean dauden bestelako hizkuntz komunitateak. Zalantzarik ez da, baina Ipar Euskal Herriko ikasleek izugarrizko sasoia dutela eta aldarrikapena azken mugaraino eramango dutela momentuz, Parisa, Asamblea Nazionalera heldu da. Behintzat, euren hitza iritsi da, ikusteke zer gertatuko den ondoren. Esan dizuegu, azenolako grina duten ikasteko, azterketak egiteko, hauxe bai Euskal Belaunaldia. Jada zertu argia, aize bordela Parisen, ikastola. Zibakean lehen bailen. Eta zenolako saltxa, errepidetan ez da ez txantxetakoa lehen sektoreak zenolako apostu egin duen erronka eta baldintzatuta asko eta asko azken egunotan. Araban eta Nafarroan izan dira, mobilizazio nagusiak lehen sektoreak etorkizunik izango ez duela eta kalera atera dira, hobe esan da, errepidera atera dira nekazariak. Argi, zen nekazal langileak edota nekazal sektoreko patronala ez dira gauza bera, are gehiago latifundistak izan daitezken eskuin muturreko jabe handiak. Izan ere, tartean dira, baita klima larrialdiaren aurrean hartu beharreko neurriak
nahi ez dituzten negazionista edota azal gogorra duten hainbat interesatu ekonomiko. Tira, saltxa-maltxa honetan argi baina lehen sektorea ez dagoela ondo hori argi eta garbi dago eta elikadura burujabetza benetazkoa nahi baldin badugu, zerbitzu publikotzat hartu ezean etorkizun eskasa izango du euskal lehen sektoreak. Gauzak honela edo nola ere, haserre bizian nekazariak gaur besteak beste, txibite lehendakariaren atareraino heldu dira, eskuin muturrekoak direla esateagatik. Tira, ikusten duzu hemen desenterako emango duela eta kezkarako iturri izan beharko lukeena guri gustatu zeguna edo nola ere, hauxe izan da. Bai Araban, bai Nafarroan, Merkatal Zentru Espainiar handiak seinalatuak izan direla, eurak direlako besteak beste, euren ekoizpenaren, balio eskasaren erantzule nagusiak. Segiko diogu gaiari, zalantzarik ez izan. Posible que tengamos que cerrar el acceso por temas de seguridad, pero en principio esos árboles están fuera del procedimiento de grabar. Eta gauzak honela, goazen hiriburu batetik bestera, Araba, Nafarroa aipatu ditugu, Gipuzkoako hiri nagusira, Euro hiriaren parte den hiri nagusira bagatoz, Beñat Parra kazetariari hasteko eta behin gabon esango diogu eta ongi etorria aurreneko dugulako kolpez kolpe antenatik atari honetan, analisi tarte honetan, Beñat gabon eta hasteko eta behin zuzenan galdetuko dizut, zer den montre gertatzen ari ote den baskulinariren azpiegitura handi berri honekin, Zurriolako hondartzatik gertu, bertan bizilagunak haserre, etxe bizitzen prezioak gora eta gora, baina hasteko eta behin konta eguzu, zein da Donostialdeko baskulinariren auzi polemiko honen ardatza? Bueno, gaixo, gabon. Hor, damatzate, denbora hilabete pilo bat, ez? Horrekin eztabaidagai hirian eta jendea borrokan, ez? Horren kontra. Ez horren beste proiektuaren beraren kontra, eta kokalekoaren kontra, eta horrek dakarren guztiarekin, ez? Berezeki biragile egon dira borroka hortan, ez? Uliako auzolkartea eta Sosmanteo plataforma. Eta, azken hilabete hauetan onde egiten manifestazioak, elkarretaratzeak, hitzaldiak, gauza pilo bat, ez. Eta, azkeneko berriak dira, duela 3 bat aste, hasi zian, ja abenduan juntzan lehenengo makinak eren bortara, ez, baina duela 3 bat aste, hasi zian ja eremuko zuaitzak kentzen, ez. Hasi baten kalekoak, espaloikoak, ez zegoela harrekusita edo bintzak jendeak entzekin. Eta gero azken bizpairu aste hauetan, zauztagon eremu berde bat, eta eremortako zuaitzak hasi dira mozten, ez, azken aste hauetan. Eta horrek sortu du jendearen haserrea, ez daztu behar morizela Gros auzoko berdegune bakarra, ez. Horrondon dago Ulia mendia, baina Gros auzoak berazeken berdegune bakarra hori zen. Eta gainera zuaitz horiek zian landutakoak, dola igual 40 urte, eta hor bat bazegoen eremu berezi bat auzoarentzako, eta ja desagertu da. Hor, gainera atarikoan entzun dugu, enpresara ikitzailea edo behintzat enpresa nagusietako bat dena, Menabarreko arduradunak nola azaltzen zuen, zuaitz mosketarik etzela izango, ondotik baina, irudiotan ikusi ahal izan duzuen bezalaxe, zuaitz mosketa horiek gertatu ziren. Behinat, ikusi dugu, pixka bat nondik nora etorri den proiektua, auzotar ugarik kritika. Auzotarrak esango du Donostia mailako eztabaida ere izan dela. Akaso, baten batek kanpotik esango du, ez da, inbesterako izango ba, egia dena da, akaso Donostiak azken garai luzeetan duen bilakaeraren parte dela, ez da, kapitulo bat gehiago, eta honezkero edalontzia urez oso beteta dagoela, eta edozein proiektu berrik honezkero ja gainezka egiten duela, jakinda ba, diru askotako inbertsioak direla, eta oroar Donostiak bizi duen garestitze edota hiritarrentzako ez den zerbitzu ez betetze horrek honezkero itularri handia eragiten duela, ez? Eta beldurra ere, akaso adineko jendeak bakarrik ikusten duelako honezkero bere burua, gazte guztiak hanka egin beharran daudelako?
Hori ikusi behar dugu, eta argi bilertu behar dugu, ez? Donostia izan bizitzen nahi den fenomeno bat dela, ez? Gentrifikazioa, turistifikazioa eta horrek guztia dakarrena, eta noski etxebizitzaren prezioaren gorakada, ez? Eta orduan, eta bereziki auzo batzuetan, hori zutzen nahi da, hiri osoan, baina bereziki auzo batzuetan, ez? Jarrizarrean, eta goroz da auzo horietako bat. Orduan, gero, hori guraseko jendeak ikusten du, ezin dela hori bizi, eta hori egin bere bizitza proiektua, ez? Ezin dela gaztak bereziki, ezin dela bere txetatik fun, eta gauztoko eraekin asko erosten ideala pute funtsak, ez? Azarronen kasua hor dago, eta beste hainbat. Orduan ikusten dituztenak izan arazoak hor bizitzeko eta auzoan errotzeko eta hor egiteko eren proiektua, eta de repente auzoan bertan irizitolako proiektu bat, ez? Diru publikoarekin egin handi batean, auzoko berdegune bakarrean, jagoros auzoa bera, eta ez da kasu bakarra, jagoros auzoa bera bastante bitota dago, eta orduan uste dure berdegune badakagu eta ere kentzen digute, eta bitartean ezin hemen bizi eta joan bargera hemendik kanpora, izan beste auzo batzutara, edo izan beste herri batzutara, ez. Eta era berean, ez da kasu zabatu bat BCC-rena, ez. Hori ikusten dugu, altzako akular eremua, eremu berde oso handi badana, auditzakular eremua, oso eremu berde handi bada, daramatzana urte pilo bat, mehatxu batek, mehatxu edo, horren gainen badago proiektu bat, ez, 3.000 inguru egitekoa, alta bezalako auzo batean, ez, jende pilo bat iziden ja, oso piatuta dagoen, eta ez daukaten berdegune erik apenas, eta oraindik beste 3.000 etxe, ez, eta halako beste enbak asko, Antondegiko eremua ere, hor dago, beti daka hor gainean proiekturen bat, ez, etxe bizitzak, surf parkea. Zonai, azkenean, Donostiako jendeak, jende batek egintzat, bai ikusten du, ezin duela bere bizitza proiektua egin, bere auzoan edo bere inguruan, eta gainera egiten dizkiotela holako proiektuak, dirudi, ez dian bereziki gure meserako, herritar bezala, gehiago direla, hori gutxi batzuk negozioak egiteko, edo hori behintzat esatu dute hainbat eragileek, ez, eta ikusten nahi da, denok ezagutzen dugu jendea fundera behien auzotatik, ezin dut durakoan bizi, eta pixalako agotakeko malbaso esaten dena, ez? Ezin zabizi eta gainera egite dizuteko proiektu bat zela auzoan. Hor, Beñat, pixka bat bukatze aldera, gaurko analisi tarte honetan, gai honi heldu nahi izan diogulako gentrifikazioa aipatu dugu, horrekin lotutako turistifikazioa, nolabaiteko kanporatze bat, belaunaldi hainbatek, 80. hamarkadaz geroztik, Donostiatik kanpo egin behar izan duela, honezkero bizitza, edo behintzat bere tokia bilatu, Bentaberriko zabaltze horretatik, altzako auditzakularena izoztuta egonda ere hortxe dagoena, baskulinariren azpiegitura hau batek esango du, fakultate bat da, tira, 13.000 euro balio du bertan master batek egiteak, edo zen ikastarok 400 eurotik gora, tira, bada, nolabaiteko elite batentzako diru publikoz eta batez ere lur publikoetan eraikiko den zerbait. Akaso, azpiegitura bera ere bestere batera planteatuta eta zerbitzu publiko bezala planteatuta, akaso beste erabatera ikusiko luke ziur askok. Edo nola ere, geure galdera trampa bukaerarako utzi ohi duguna. Azken aldian hainbatetan aipatu delako, eta tira, gehiago euskara fobiarekin lotuta, baina nola izan bi zerbitzu hizkuntza batean bestean, eta tira, hortik geure ironia puntua baliatuta, esan genezake paso honetan Donostian halako azpiegiturei buruz ere galdeketa egiteak gauza zaila izango dela, Donostiarri gabe geratuko delako galdeketa honi dagokiona, edo behintzat oso alde egon daitekeen jende aberatsak soilik parte hartuko lukeelako. Ez dakit, nola ikusten duzu kontua? Eta ikusiko dugu, hori bajo marko gara, pastigarra gara, nuriko harri batera ez, han galdetzera marko dugu hor gure diplomatikoaren batan jarri, eta ez. Ez dakit, bai egera jende asko ari dela juten, orain ez dago zer galduta ere, gazte pilotei da juten inguruko zotara eta inguruko herritara, baina ez dago zer galduta, eta bendik badago borrokatzeko bidea, eta daude gure irien eragi pilo badaude hortan, badago bendik itxaropena, gure gauzak bizi berritzeko, eta gure zotan gurpegitu egiteko. Akaso, bestelako gobernantza marko edo egitura bat beharko du Donostialdeak, Donostialde hori Pasaiare inguruan dugulako,
Astigarra galde hori, horrek ez du esan nahineko Goia Guztion alkate izango litzatekeenik, tira. Edo, akaso Donostiak ere konsulatuak ireki beharko ditu, Pasaialdean, Astigarra galdean, tira. Humore ukituarekin bukatuko dugu horko analisia, hori ere ez zaigulako inoiz agortuko, planik bai, inauterietarako, Beñat? Pasazingo dugu, eta parranda pixka egin barko dugu, igual, divertimendua da Bañorgan, karrozak zentroan, bertentiak hau Donostien azte burontan. Eta Tolosaldera ies egiteko asmorik ez, ziur? Ez dakit, depende lagun zer dioten, horrela gara pixkat. Ederki, Beñat Parra, Donostiatik Irutxoluko Hitza kazetaria eta zuzendaria, eskerrik asko, beste behin ere. Eskerrik asko zuei. Eta gauzak onela aktualitateari erreparatuz goazen ekialde hurbilera Palestinan gauzak ez daude ondo eta Israelgo estatuak segitzen du. Genozidioan inolako eskutaketarik gabe gainera, Ane Irazabal badakizue kolaboratzaile dugula, bertan da Euskal Irrati Telebista kate publikoaren bidali berezi noski baietz, aurrera Ane. Soilik talde txiki batek lortzen du zerrendatik ateratzea eta familia hau da horietako bat. Amonak 10 gerra bizi izan ditu. Hauek dira Abdelkarimi geratzen zaizkion ondasun bakarrak. Gazteak Beit Hanunetik ihes egin du, iparraldetik, eta arrebarekin iritsi da ark tratamendua jasotzeko. Amina eta bere alaba Juman ere heldu berriak dira. Aita eraso batean hildu Israelek eta umeak buruko ebakuntza behar du. Aminak ez du eskutatzen lasaitu ederra hartu duela, baina Jumanen begiek beldurra erakusten dute oraindik. Alarixeko ospitalera mugatik soilik 20 kilometrora lehen arreta behar duten gaixoak iristen dira. Larrienak Egiptoko beste hainbat hiritara eramaten dituzte. Farak erpurua altxatu du ondo dagoela adierazteko, baina amak benda guztiak erakutsi dizkigu. Israelgo bomba batek eragindako zauriek ia itxu utzi dute 6 urteko neskato hau. Alma ere arnasgailu batera konektatuta bizi da egunotan, eta horri esker ari da aurrera egiten. Gazako oldarraldiaren biktimarik ahulenak dira. Gauzak onela badakizue bestelako aktualitate dosiak ere beharrezko ditugula, beraz, tira, bestelako albisteekin gatoz. Salda badago, baina kaso honetan salda badago. Elkartasun ekimena, solidarioa, eta gainera esklerosian hitzko hitza diagnostikatu, eta Mikel Lizarraldek bere burua mugatu zuen, alderantziz, mendian lasterka ekin zion, eta lasterka gainera inspirazioa datorkio, eta laxe, sortu da salda. 20 orduz, egositako, behi ezurekin egindako, euskal salda, osasuntsua, dira, esango dizugu, zerrenda luze bat, hainbat gauzari aurre egiteko, eta ez dakit, gaztetasuna mantentzeko, tira, isilduko naiz, aurrera, Mikel Lizarralde. Korrika egiteak hausnartzeko balio dit, pentsatzeko. Pixka bat, ez gehiegi, baina pixka bat bai. Ideia gurutzatu eta bum! Salda proiektua sortu nuen. Delikatetxekoek egiten duten behi ezur salda da guk saltzen duguna. Lortzen ditugun irabaziak, gobernuz kanpoko erakunderen bati emango dizkiogu. Eta bezeroak izango dira aukeratuko dutenak nori eman laguntza hau. Proiektua laguntzea nahi baduzu eta salda probatzea, sartu zaitez. Salda.eus webgunean eta egin zure erosketa. Mundua toki pixka bat hobea egin dezagun denon artean, beharra dauka eta. No, nunca ser como ella, se está protegiendo. Eta pantailak euskarazen errua da, Glisenda Blanco gaur lehen lerrora ekartzea, esango duzu haun nondik nora, batira,
Pablo Escobar berak beldurra izan zion emakume honi narkotrafikoaren munduan gailurrera heldu den emakume ezagunena edo behintzat ezagutu duguna. Azpidatzita, izan ere protagonistaren ahotsa estaltzea delitua litzateke kasu honetan, eta badakizue, euskaraz azpidatzita baduzuela honezkero, ez dakit memoria historikoan alako emakumeen erreferentziak izatea ere garrantzitsua da. Ez da, akaso gehiago ikasi beharko nuke Glisendaren gandik? For the last 3 years, Griselda Blanco has owned Miami, distributing cocaine. Ms. Blanco's operation has been efficient, deadly, and incredibly successful. Let's get to work. There's a lot of women who leave the man but not the life. I swear. I know what I'm doing. Este se supone que es el país de los sueños. Nosotros tenemos el poder de devolverle la emoción a esas vidas aburridas. Can I sell you a kilo? This woman, I want to cut her head off. Váyase a casa, señora. I'm going to tell every dealer in Miami not to touch your coke. This is what that life does. You convince yourself a little more money, a little more juice, then people get hurt. No! One woman is behind all this. Pull the right card, the whole house comes down. Medellín anda preguntando por vos. Dicen que hay una mujer mafiosa en los Estados Unidos, la madrina. After all that I have been through, I'm not gonna give it away for nothing. ¿Quieres ver qué tanto lejos llego? Que es una berraca. Pero nunca sea como ella. Se está protegiendo. Esa mujer no caminaba como la novia de nadie. Pues, ¿cómo caminaba? Como la Glisenda Blancoren izen handitik beste batera bagatoz, euskal musikara gainera, Idoia Tapiarekin atera duelako bere azkena, The Clayton talde bizkaitarrak, eta aizue, Euripean abestia, nahiko ez dakit iluntxo datoz azken aldian, geure gazte musikariak, amodio romantikoa, filosofatzen, tira, zeui ere utziko dizugu tartea horretarako, azkena, heldu da honezkero geure amaiera, baina asteburuari ukitu emateko garaia helduko da, laster, asteburu amadakizue, lantalde osoarekin makina beten izango gaituzuela hemen, eta gu berriz astelenean, hemen, zintzo demonio. Akaso baten batzuk Tolosaldean ibiliko zarete, baina gu hemen, txintxo, kolpez kolpe, antenatik at gabon pasa. Bularrean amaieraren ahotsa lainorik gabeko euripean hotza aldatz gora zaitidea ezin daiteke desegin jendartean bakarrik zuri begira eskutxa hauekin.